Gabon deizuela guztioi, gaurko lerraburu batzuk dituzue hauexek. Ikastolen elkarteak esan du, ikastoletan matrikula egin duen edota izena eman duen ikaslerik ez duela beste eskola batera bidaliko. Hezkuntzaren azken neurriek zalaparta izugarria eragin baitute azken orduotan. Eta oro har, hezkuntza sistema osoari, bereziki euskarazko hezkuntza sistemari eragiten dion polemika izango da hau. Bien bitartean, kontseiluak esan du, hizkuntza klausulen aurkako azken epaia oso larria dela. Asko baitira, euskararen aurkako edo euskara foboek azken garaian lotxari gabe edo orain arte disimulan egindakoa orain agerian egiten dutelako eta horrek zerbait esan nahi duela uste dute hainbatek. Eta azken lerroburua, hezkuntza sistema sozialista aldarrikatu dutela ikasle abertzalek gaur Hego Euskal Herrian. Eta guzti hau, kanpainaren atarian Euskal Herria kanpainan bizi dela esan bai genezake.
AZT-aren obretako induzketa lanetan Kark arkeologia taldeak 2 aurkikuntza egin ditu Tresponde eta Jundiz artean. Alde batetik Araban ezaguna zen erromatar biderik handienetako zati bat aurkitu du. Galtzadak Astorga eta Bordele lotzen zituen bere garaian, eta Arabatik igarotzen zen. Bide hori argitara ateratzea espero zen, baina espero ez zuten beste aurkikuntza bat egin du taldeak. Kontserbazio egoera onak eta aurkitutako konponketa elementu batzuek noiz eraiki zen eta noiz arte izan zen datatzeko aukera eman dute. Bestetik, galtzada zatiarekin batera, Kristo aurretik 3000 urteko herrizka bat aurkitu du. Hau da, erromatarrak iritzi baino lehenagokoa, neolito garaikoa. Herritarrek aurkikuntzak ikusteko aukera izateko asteburu honetan ate irekien jardunaldiak antolatuko dituzte, larunbatean eta igandean. Ondoren, AZT-aren obrek 2 aurkikuntza horiek lurperatuko dituzte. Hori dela eta EH Bilduk Arabako batzar nagusietan informazioa eskatu du. Hogeita 19 urte igaro dira Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten 4 kide poliziak hil zituenetik. Pedro Mari Sarpelitxo, Rafael Dalas Txapas, Dionisio Izpurukurro eta Jose Mari Zurapelu balaz josi zituzten gau ilun hartan, guztira 113 balazulo. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Martxoaren 28an Pasaiako sarraskiarekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioei ekin zieten, Donostiako epaitegietan. Merino eta Rosa aurkeztu ziren, naiz eta Rosak ez zituen ikusi, ez zituen bere garaien ikusi, baina ere deituta zeon da bilek azaldu ziren. Ordu betera Joseba Merino sarrasketik bizirik irten zen lekuko bakarra irten zen epaitegitik. Esan zuen, 7 polizioitatik 3 bakarrik etorri ziela, bat hilda zegoela, beste bati ez dakit, birei bentzak papelak zenbakileek eta nunbait arazon bat eukizebela zenbakileekin data eta aurkeztek etzebela izen, eta 7. ez dakit, ze arazo izen zan. Bentzat, 3 horietatik Merinok ez zuen lortu identifikatzeiken, zaila da, inbeste urteetak gero identifikatzea. Gelditu die berriro hurrengo deialdi bat ingo bela, baita, beste 2 polizi horiek, etzien etorri horiek azaltzeko baita, eta berriro ingozako kareo bat, eta hortiken aurrea, abokatukin ondiken ez geha zuzen ineon, egongo ginela, familiak, eta aurrea behire, ze nolako pausuk eman berritugun ikusteko. Geuk egile ezan ez gendun, espero, ez da bestelako gauzeik zaila izango zala, bakitun. Horren arire zan pixket polizia bera dela arazoa. Hau da, poliziai eskatze zaio ikertzeko eta poliziak behoi egizentzian itzaile ez. Orduan, polizia hori izkutatzen saiatzen nahi da. Orduan, hortiken eta 40 urteko perspektiba honekin egiezan ez da kaula esperantza hondi, baina zirrikitoa irikita daun bitartin, beti egongo da alegin egiteko modua. 2020an egindako txosten jaso berri dute Pasaiako sarraskian tiroz hil zituzten 4 biktimen senideek. Txosten hori baina 3 urteren ondoren jaso dute. Baina gaiztua izen behar da, jakin gu 40 urtetan olako baldintzatan egon gehala, hainbeste sufritu, hainbeste desgazte eukita, karameloa hauko zapian sartu ziguten eta gero kendu. Osea, gaiztoa izen behar da hori iteko, nola jolastu duten gurekin. Eta guri ez egertau dan, 3 urtin ez emateko guri, eta ez jakitun izateko gutxostorren horrorna, hori nahi diau gaur egun ipusket hori argitu ez, eta behaiek zan dezatela. Ze gertatu dan,
Nork izkutatu du? Esango aldigute, Pasaian gure zenideak nork eraltzituen segunez ez digute esango. Jakingo aldeu Jaurlaritzan nork erabakizun kajoi baten sartzea? Ez dakigu. Eta gero gainea guz eskatzea ja, behaien partetiken, abertze jarrea duten laguntzen hasteko, ez? Benetan ja laguntzen hasteko. Oin arte eukizte hori. Nazioarte mailan erreferentziazko eta eszelentziazko zentro berri bat sortzen dugu momentu honetan. Oraindik lan asko daukagu egiteko. 2023an hemen aipatu ditudan gauza guztiak zehazten joan behar gera. 2024an nahi dugu jarduera batzuk egiten hasi eta gure helburua da 2025an eraikin berrietan baina martxan ipintzea. Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta trans pertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte horiei izena emateko. Hemen ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi dani sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin eta aldiz emakume errealik etzegola. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta holakoa genitula, baina ez genula emakume referenterik.
Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezkoa aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ez dakit zein bizi da hemen, bestea, orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Eta esaten zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira. Orduan hortik tiraka hasi ginen eta bagenun Andre kale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da oroimenean Andre kale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zala. Eta batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitza egun topatzen, baina azkenean topatu genuen eta artxibotan ofizialki Andre kale izan zen urte batzutan. 2014an lortu genuen izen aldaketa ofiziala eta 2015ko otsailean inauguratu genuen. Gakak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baina behar ditugu emakume errealak ere referenteak, eta geroztik sigea ikerketak egiten eta lanak egiten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baina baita ere, adibidez, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapen handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara. 1999tik 2015 Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera, emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare bai, emakumeak erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa da zitzeite zutelako eta librezialako ere hortan, ez? Elkargune bat zan, bai, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Azaroako 25 plazere bai dakagu, indarkeria matxistaren kontrako eremu bezala, hemen bi hildako ditugu, indarkeria matxistak hildako bi, eta Nahikoa da indarkeria matxistarekin. Transpertsonek Hernaniri egindako ekarpena ere aitortu nahi izan dute. Hemen ere uki genuen kasu bat, Aimar Elosegi Moiorena, bere buruaz beste egin zuen transexuala, eta iruditzen zitzaigun emakumez gain ere bestelako gorputzei ere eman barzaiela lekua, erakutsi zigulako zer zan transexualidadea, orain dela 10 urte ez genekilako zer zan hori, eta izan zalako herri bat ikasten jundana, ez? Zentzu hortan, eta horri ere bai bere leku eman nahi izan diogu, eta memoria ariketa bat esate genuen inbehar degula, herri bezala, pertsona askez osatutako herri nahi degulako, ez? Moiok bidea transpertsona askori irikizigun, neri irikizidan. Herri hondan memoria bat utzi du, eta horrek bidea asko erreztu digu. Eta transkolektiboa ikustaraztea, eta herri gisa memoria eriketa egitea da kale honen asmoa. Orduan 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemen eta lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako referenteak ere eukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituzue, egitera. Emakume referenteak importanteak dialako, eta ikusten badute bere garaian emakumeen askatasunaren borrokan lan egin zutenak, edo ez egokien leku batetik atea zianak, edo behar ditugulako referente emakumeak ere, hurrengo belaunaldi transmititzeko. Litografia estanpatzeko, paper gainean estanpatzeko teknika bat da, baditu 2 mende pasata teknika honek, eta gaur egun inprimategietan erabiltzen den metodologia handik dator. Baina guk erabiltzen dugun metodoa edo metodologia da litografia artistikoa. Gure lana egiten dugu artearekin lotuta. Hau da, egiten dugu edizio artistikoak.
Dakan, ez dakit, oroitzapenik zaharrenetako bat, margotzea pilot gustatzen zitzaidala dela, eta beti aukera nuen bakoitzean hartzen nuen beti artistikoko modalitateak eta horrelako gauzak. Eta batez ere, hori, beti tatuaren munduarekin igual erlazio gehiago daukana, underground kultura horrekin zerikusia daukan, o tribu urbana edo horrelakoekin, erlazio gehiago izan betelako. Baditut eundaka izen Hauexek beraz gaurko lerroburu batzuk eta aktualitateak utzitako beste hainbat, baina badakizue hemen egunero izango gaituzuela kolpez kolpe Antenatik. Albistegi zerbitzu berezian, ezoikoan, baina beti ere fidagarrian. Eta gaur adio esango dizuegu kolpez kolpeko asteburuko saio berezian elkarrezketatu bereziak izan ditugulako. Gonbidatu izan ditugu Koiote Tornadotarrak, Niña Koiote eta Txiko Tornadok azken lana ekarri dute eta gauza gehiagotaz ere galdetu diogu baita euskarazko sortzaileek mundu osoan zehar zenolako arrakasta duten besteak beste. Eta amaitzeko noski, asteburu honetan ospatuko den, zeinen ederra izango den fest. Besterik ez, badakizue, bihar hemen izango gaituzuela berriz ere, gabon pasa. Hau ez da programa arroxa bat, baina nola hainbeste urte elkarrekin eta oraindik hain ongi. Koldito pazientzia handikoa da. Zuen azken lana, guazen ikustera hauxe, 10. Euskal Herrian nola uztartzen da roka kumbiarekin tope, tantzatu behar dugu gehiago hori ere egia da. Noski bai ez. Baize gutxiago ezin. Imposiblea da. Eszenatoki handiek azkenean publikoa pixat urrun gelditzen da edo gaztetxeko berotasun hori daukate, ez? Eta espero ezagun, ezakit, neguan gaztetxe biratxo bat egitea gustuko genuke, bai. Ba, esperoan egongo gara, zuekin batera egongo gara, Oñatiko gaztetxean ikusiko gara. Zosi bai, ez ziur bai, ez? Zue bai suerte Oñatiko gaztetxekoan. Hemen ja, badaukaze, hor dago, gotetan. Lurrale
Dino, eman, arduretzu. Baiz. Arduretzu, Ez nostal gure, nazio ondo naroe. Izeman gadien, zugaz kantetan modanien. Da barre zoroa, da zure postura. Egin genuen egan Kanta hori itxasotik ikus mugen Moizta susmusutxue Maitie hartu isu Zitut begiak eta ez esan